on Txorin eta Rock, eta eskerrik asko batez ere guri aukeratzearen asteari bukaera emateko. Ostirala dugu eta ostiraletan hemen badakizue famatuen bideoak, berez famatuak Euskal Herrian gu bio gara, baina etzan ondo beti gure bideoak ikusten. Segurazki, bai. Famatu pila dauzkagu, eskerrak, aktore oso onak. Eta, bueno, eraiz luzatuko, Armintz. Bai. Entzun dezagun gaurko bideoa eta aber zeskatzen digun gure bilbaino honek. Ezaguna ingo zaizue, seguru. Ira. Beno, kaixo txoriene, egun hon, landero eta lanaz, eta niri asko gustatzen zait bakailua pilpilean. Bueno, azken finean Bilbokoa naz, eta normala da, gure plater distiratsuena da, eta ezagunena da, eta asko probatu ditut, batzuk oso ondo dauz, beste batzuk ezain ondo, lagunegaz, restauranteetan, txokoetan, eta erronka bat daukat zuentzat. Egin behar dozu, Euskal Herriko makailurik onena, zoragarriena, baina pilpilean, noski. Eta ni probatu behar dut. Beraz, makailua pilpilean. Besarkada handi bat. A ber, Bueno, Landerrek... erronka ona. Ez, eta oso zaila. Ze azkenean guk honen egingo dugula horren dudarik ez daukat, baina bera ona etortzearena ez dakit ekipoak utziko duen zerbait berak dastatu ahal izateko. Lander, sentitzen dugu benetan, ni egin eta zeituan saiatuko naiz horrela taper batean gordetzen, baina... Bestela gu dastatuko dugu eta esango diogu zer modu dagoen. Zu lasai, jakingo duzuta. Ona ala txarratera den. Bueno, hemen pilpilan askotan indugu makaioa eta bakarrik pilpila egiten, hemen agian ez genuke saioa beteko orduan nik ingo duzu, oinarri hartuta, makaioa pilpilera ingo dut, eta horrekin entzala bat ingo dut. Zeinek eramango duen olago patata konfitatu bat geruza batean, gero piperrada bat, eta gero makaioa gainean, eta pilpila horri botako diot ospin ikutu bat, holan, ensalada bat izateko, ez gainean horrekin jarriko du, eta horrela izango da, nire gaurko aukerak eta zurea, ez daki, dark sidero, ez? Alde ilunela pasatuko zara. Alde iluneran, eta nola edituko niokenik, igual trampoantojo bat bezala izango da, Vale. bakaiaua pilpilerara izango da, Vale. beti bezalaxe, patata frijitu batzuekin, eta esaten duzun bezala, alde beltzera pasako gara, ze txipiroik tintarekin zikinduko dut, orduan geldituko da, trampantojo moduko bat horrela txipiroiak bere tintara bezalaxe, baina ez izango da bakailu bat pilpilerara. Bale. Bueno, lagunok, gu kasualitatez ez gaude horrela jantzita, gaur itxas marinel errezeta dauzkagunez, horrela jantzita marineritu moduan etorri gara, eta lehen errezeta horrela joango da. Piper morroa labeko erreti batean jarriko dugu baratxuri atal batzuekin, olio pixka bat sartu, eta 220 gradutara 40 minutuz labean erreko du. Eta ero zuritu eta gorde ingo du. Piperra daiteko tipula xerratan moztu, baratxuri atala txikitu, eta hauek erregoste jarriko ditu. Piper berdea xerratan moztu ere, eta hau kipulara. Jarraian piper morroa gehituko diogo, eta gero tomate saltza. Piperra da eginda. Makaia horieko baratxuri batzuk konfitatuko ditugu oliba oliotan, eta jarraian epela dagoenean olioa makaiago bertan sartu eta 8 minutuz egin ingo du. Atera makaiagoa eta ero irestontziarekin ligatu ingo du saltza. Ospin pixka bat bota eta gorde. Patata konfitatu oliotan, eta gero ensalada montatzeko garaian, oinarrian patata jarriko du, gero piperra da, makaiago haragia gainean, pilpilarekin ondu eta gozatu. Orduan, Lander, espero nire eskaintza gustatzea, ze hau izan da, hainbat urtetan, berzio ezberdinetan nik nire etxean gabonetan, kuadrillakoei eta prestatu izan diadan, ensalada, ze hau da nire kuadrillakoek ulertzen dutena, ensalada bezala, ez da? Bai, beste guztia ez. Hemen truko hau kontatu dut, hemen garrantzitsua makaiagoa pilpilean iteko temperatura, olioaren temperatura. Olioak ezin du egon oso bero, ze bestela ez digu atarako ondo gelatina. Orduan, hor, jakiteko zen bat erabili behar den olioa, zen normalen beti egiten dugunez estali eta horan buelta ez diogu eman behar. Erabiltzen baduzue, hemen kilo erdi daukat, ez? Orduan, kilo erdi badaukat hemen 250 olioa, hau da, erdia olioa. Eta orduan olio hori dena erabiliko genuke. Bestela, egiten baduzue guztiz estali, neurri berdinean olioa eta makia, ingo da zaiguna da, gero olio pixkat kendu inberko dugu. Ze gehiegi botatzen badiu, moztu egin du zaigu. Orduan hemen lehenengo baratxuriak konfitatu inbardia. Hartuko ditu 2 atal, eta hauek xerratan moztu, eta hor jarriko ditut, temperatura ertainean konfitatzen eta baratxuri zapore ematen gure oliba honi. Eta ero,
jongo naizena da, pipermorroa sartuko dena labean. Labea 200 gradutan daukat, eta horri ingo duana labean pipermorroa. Pipermorroa latako nahi dozu erabili, ero pikillo batzuk horiek bikain, Ja, pilpilean egingo dugu, batzuetan moztia nahiko erresa izaten da, Hau da, prestatzen ari zarenean, baino, ez larrituz ez bali da oso ondo emulsionatzen, ez da, jarraitu ezkero eta pixka bat igual temperatura altuan duzuelako olioa, pixka bat temperatura baxutu, jetxi eta jarraitu. Ez utzi alde batera ze berreskuratu daiteke. Truko piloa daude. Truko piloa daude eta zigorrek danak kontatuko dizkigu. Protagonista gaurkoan, bakaio hau, ezta? Noiz arrantzatzen da, normalian produkzio handiena arrantzatzen da neguan, eta izaten da Atlantiko aldean, hau da, Islandia, Feroe Irletatik gehiena datorrena, eta prozesua da, arrantzatu, aukera asko daude, bai, sarearen bitartez edo kainaberarekin, hori kategoria ezberdinetan sailkatzen dena, eta barkura iristen denean garrantzitsuna da ondo kontserbatzea. Horretarako, badaude barku batzuek non zuzenean izoztu egiten dituzte, ondoren izoztuta saltzeko, eta beste batzuek egiten dituena 0 eta 2 graduetan kontserbatu. Horretan, prozesu horretan egiten dena da odol galtzea dago, hori oso garrantzitsua dela, arrainak askatzen duen odol guzti hori, eta bilteriratzerakoan, hau da, iristerakoan portura, egin behar dena da arraina ondo garbitu, hau da, tripaki guztiak eta horrela, denak ondo kendu, burua ondo kendu, ebaketa egin, eta kasu horretan batzuk gatzatu egiten dira, prozesu hori pasatzen da, gatzatu egiten dira, eta horrela kontserbatzen dira, eta beste batzuetan, atmosfera termoseiadoetako estalkietan sartzen dira. Horrela gordetzen dira, eta gutxienez 20 egun iraun daiteke. Hori da, bai. Bestela, zuzenean arraindetietara joaten dira. Eta garrantzitsua da beste kasuan izozten diran prozesu horretan, izozterako garaian oso temperatura baxu-baxuan izoztu behar da, ia 30 gradu 0 azpitikan, eta gero 18 gradu azpitikan kontserbatzen dela. Azkar izoztu behar da, ez? Azkar izoztu behar da, kalitatea mantentzeko. Badaude beste batzuk gazitu ere itxasoan egiten dela. Hau da, prozedura guztiak garbitu, zeituan hartu, kendu, ireki erditik egite dituzte, eta gero han palakadaka, gatza gainetik bota, eta itxasontzian bertan gazituta. Orduan, segun zertarako dan, hasieratik, baina esan duena Arbintzek, mankaia ikusten urrotza gustatzen zaizkiola, eta horiek, goralde hortan iparraldean harrapatzen. Eta ia da, prozesu guztian zehar osasun neurriak oso garrantzitsuak direla. Hori ondo neurtuta izan behar dituzela, eta hori prozesu oso garrantzitsua da. Gero gazterako momentuan ere kontrolatu behar da temperatura, zenbat ur xurgatu duen, eta hori guztia. Hor, bazean, eta ez da ditu, gaur egon pizbe badagoen, hor enpresa potenteena lehen pizbe zan, eta hor egon zan, nik hemen askotan aipatu du Juantxu Larruzea, sukaldari nire jefia izan, nire lehen maizua, horako itxasontziaten lan egin zuen, eta pizbek atara zuen bere garaian, guk etxean ez da nun aitan liburutegian badago, horako errezeta liburu bat, dana makaiabarekin, beraiek makaiaba saltzen zuten, orduan ez dute ingo errezeta liburu bat, ez dakit, tripakiena. Orduan, bazeukaten errezeta liburu bat dana makaiabarekin. Dagoeneko, dantzan hasi zaigo baratxuria, itzalizua eta hori epeltzen utzi behar dugu. Makaiagoa ez du sartuko hemen. Makaiagoa sartu behar da olio epel batean. Hau da, atzamarra sartu izatea gu barruan, eta gero jarri poliki, eta gero pil, olako burbuia txiki horiek eta behar dizkigu. Hemen, bestaldetik, kipula erregosten, piperra darako, xerratan moztuta, eta oin, piper berdearekin jongo naiz. Piper morroa, esan dako, labean dago, olio pixkatekin, da baratxuria tal batzuekin, 220 gradutara, noizean behin, 10 minuturo, buelta eman, alde guztietatik jo.
40 minutuan sobra, egin da sobra. Arrantzaleak aipatu dituzula nik ere, neukan ezagun bat, Bai. eta ostra, bizitza nahiko gogorra izaten dute, ze, bueno, nire kasuan hegal luzeak arrantzatzen zituen, eta joaten zen Maurizio Irleetara eta horrela, eta pasatzen zituen 4 hilabete jarraian han. Eta gero Lauan, bueltatu gero lau beste hemen, lau hemen, eta gero beste 4 joan, baino egia dala bizitza nahiko, bueno, gogorra edo... Nik lagun bat neukan horrelako gas plataforma batean Tarragonan, lanean, eta bera, hilabete lan, hilabete jai, eta jende, jode, gero hilabete jai. Ondo ez, baino Hilabete hilabetean... plataforma baten, toki baten, han barruan. Bai. Da hon testosterona Bai. guztiarekin, da bai gimnasia daukazu, sinema daukazu, liburutegia daukazu, Baino. berdin zait. Hori hilabete dena gogorra. dute, Plataforman, hori dena daukate. Bai, plataformetan, bai, 15 egun, segun ezberdina daude. 15 egun, honek ite zuen hilabetean, aukeran berak, hilabetean, eta gaina berak ite zuen dana, hau da, ogia, gozogintzako guztia, baskariak, afariak, dena, goizetik, atera gabia sukaldetik, eta dirua, oso ondo irabazten zen, baino... eta gastua berak ez da zuen. Ja. Garai hartan, zero, Bateze. baina gaur egun, internetetik etxera iritsi orduko, 10.000 pakete etxaurrien egongo dira. Denak erosita Denak, internetetik. karo, naspertuta zaudenean, jente asko zeiten du. Hartzen du telefonua, eta azten da erosketak egiten. Bai, lagun honek esaten ziten ere, emazteari ere ematen ziola Maurizio Irletara, igual 2 aste lehenago joaten zirela, eta han pasatzen zituztela, Kriston hoteletan eta horrela 2 aste, baino ondoren 4 hilabete ikusi gabe, ostra, nahiko gogorra da, ze, bueno, urten baten edo egin daiteke, ezta? Bueno, 4 hilabete joaten zara, gero bueltatzen zara, baino bizitza guztia horrela, Nik horren kontra daukat esateko, lagun bat daukadala baita goten zalogan 2 hilabete kanpuan eta... bai. Eta gogokin juten zara. Ez, eta utzi zuen, eta koste intzitzaiela berriro, karo, oitu inberzara. Zuen zara ez da izema denbora bizitzen bakarrik etxean azkenean, Ja. eta gero, oin, bizilagunakin berriro, eta ez da izan, da, bera, ezagutu zienean, Ja. horrela ezagutu zien. Eta batzui kosta itxezaiela. Eta, bueno, sukaldariak ere, badauko hori pixat, aste bukaretan gehienak lan egiten dute, eta, bueno, horrekin hasi gara, eta hori ezagutu dugu, eta, bueno, nik ezagutu nuen. Gaur egun egia esan zorionez ondo bizi naiz, hemen nik emazteare ekartzen dutona, eta Maria Kristianean da egiten dugu lan, holan. Ez, golakoak ezkera. Eta bida, badakizu zenek esaten duen ere zorte handia duela ondo bizi delakon? Zeinek? Landerrek. Hombre! Bidali dugun. Nik ez dut uste zortea da. Nik hainbeste urte telebistan edo hainbeste urte, ez? Lan horretan egiten hori nik ez dut uste zortea da nik baizik eta balio duzula eta ona zarela oso langilea eta funtzionatu balin badu ez da zortean gatik. Beak esaten, ez zortea ontaz bizitzea gatik, baino ez. Hori ez da zortea. Zortea izan daiteke igual urte bete edo sai bat egiteak, baina hainbeste urtez lanian hori ez da zortea. Eta seguraski ezaguna egin zaizue askori ezagutuko zen duten, baino telesai askotan atera da, adibidez Goen Kalen, atera da Baia Semanitan, zineman ere pelikula dexente egin ditu, 8 apellidos baskos ezaguna, bueno, Cuerpos Locos ere, eta antzerki lana ere egiten du. Badu antzerki bat deitzen diona Jo Soy Pichichi. Bera oso bilbotarra izan da, ez da? Badakizu, bere futbol talde maitea zein den, ez da? Gaur etorri garena, errealtzalea. Gu, ni Lander onartzen dut, ni han gaudenean, ni han realekoa naizela, baina hemen, Miramonen gratzen hauen, ni atletikekoa, hilarte, Hori bai, gero muga pasatzen duanean, zirikatzea. Zirikitzarren, oso ondo. Bueno, Jo Soy Pichichi, antzezlana. Zuk badakizu Pichichi nondik handatorren? Izen hori? Badaki futbolari bat izan zala, bilbotarra, oso golo egile ona, eta txikila omen zala. Hori da. Pichichi. Txikia eta oso harina aldi berean, eta horrexegatik deitu zioten Pichichi. Bera, 1800 eta... 1800 amaieran, 80ko hamarkada horretan jaio zen, eta oso ezaguna izan zen, 1900 eta 20garren hamarkadako futbolaria izan zalako, ezta? Gero Espainiakin ere olimpiadetan zilarrezko domina lortu zuen, eta, bueno, oso jokalari,
ezaguna egin zen, eta 1950 hamarkadan marka egunkariak sortu zuen sari berezi bat non ligako golegile hoberenari ematen zion sari hau. Eta Pichichi izena jarri zion bere omenez. Orduan gaur egun ligan gol gehien sartzen duenari sari hau ematen zaio, eskaintzen zaio. Eta bere omenez egindako sari bada Pichichia. Gero atezein endako Zuk ezagutu zen duen Pichichi? Ez nuen ezagutu, nik Pichichiak ezagutu ditut, nortzu dien Pichichiak, baina ez Pichichien nuen ezagutu. Bere historia ezaguna neukan, baina beraz. Bueno, piperrak erregozten, hemen patatak hartuko ditu. Patata hauei, hemen konfitatuko ditugula, nik emango diet, eskaia botako dut, baratxuria botako dut, eta hemen zuek bakotza nahi duen zaporea, bota edozein belar, patata horiek hartuko dute horren zaporea. Orduan, hauek ere emango diet egurra eta suabe konfitatu ingo ditu. Hau da, temperatura basuan, ingo duguna da patatako lan xerra loditan, eta hau izango da oinarria gure gaurko ensalada, epel honena, berezi honena. Nei egia esan patatak era honetan gehien gustatzen zaizkite. Bai, hau da, konfitatuta eta erromero eta baratxuri kutsuarekin, horrela, netzako, erarik hoberena patata batzu jateko. Eta bakaiuarekin egia esan, ezin hobe gelditzen da. Gero gainera nik ere horrelako zerbait egin behar ditut, frijitu egin behar ditut, okin patata hauek horrela egin ditut, eta berez oso ondo gelditzen da. Bueno, hauek izan dako, zati loditan, eta hemen temperatura baxu batean poliki egiten joango dira. Labean gogoratu daukagula gure piper morroa erretzen. Eta nik esan dizuena, piper morroak latakoak hartzen baituzue, latan bakizue zurituta dauzkazuela, horrekin lanak errestea dago, eta holako piperra da elegante nahi duzue, pikillo piperra bota, eta pikillo piperrekin ere zoragarri geratzen da. Hau, una, eta, ja, hau dago bakarrik 89,3 grautak. Horein ni berua dago. Hemen, nahi eta nahi ez. A ver, bueno, galdera, venga, guazen hemen trivial bajo lastuko. Trivial? A ver, zen moldatzen zen makaio kontuetan. A ver, lehenko galdera erreza o zaila? Erreza, mesedez, erreza. Guazen errezenetik zailera pasatzen. Zerk ematen dio makaiau pilpilearen zaporea, makaiau bati pilpilea zaporeak. Eskaiak, erromeroak, ero baratxuriak. Hori nik esango nioke baratxuriak, ezta? Oso. Baratxuriak. Egia da, eskaia erabili ezkero, erromeroa erabili ezkero, asko zapore gehiago emango ziokela, baina, normalean pilpila egiten dugunean baratxuria erabiltzen dugu, ezta? Venga, bat saia hau. Nola sartu behar dugu makai haua oliotan konfite egiteko? Azala gorantza, azala beraka eta haragia goraka, ero berdin dio. Bintzat sartzen detenen normalean, azala goraka jartzen dut, ze kolageno guztia bera erortzen da, eta olioan bertan kolageno gehiago lortzen dugu, ondoren pilpila hobeto egiteko, ez da? Dana dakizkinak. Bueno, a ver. Zein da temperatura perfektua, baina benetan eta hau da, perfektua, makai haua, eta hau ez dakizu, makai haua egiteko. Eta ez da, zuk 8 minutuan usten baduzu temperatura hortan, bai? Perfekto geratzen da, eta hortik utzi aldozu, 8 ordu, puntu esaiola pasako. Zein da temperatura hori? 67 gradu. Ez, bero. Berogo? Otzago? 60. 59 gradu. 59. Utzean, eta hor kozinatzen da. Utzean ontziratzen duzu. Bai. Eta sartzen duzu uretan, utzean, olio batean, 59 gradutan, 8 minutu, eta hau, perfecto. Eta izan aldozu, 20 minutu, hau da, astu, hor astu barruan, eta ez dala pasatuko bere puntuan. Hori nik enekin, hori erakutsi zian Sergio. Ez zenun asmatuko, ez da? Ez, ni bota zuen, ze bilbaina da, eta gero frogaik duela, eta funtzionatzen zuen, ez da? Bueno, epeldu zaigu, eta oin, sartuko dugu, eta esan dakoa. Hauen eko lodiak dira, orduan hemen batzutan, errezeta batzuetan ikusiko zuen, 4 minutu alde bakoitzetik, 6 minutu alde bakoitzetik, hori lodierak esango digu. Eskatzen dizuena, zein da puntua. Atara, hemen nik
hauek 8 minutu utziko ditut hemen. Poliki, temperatura, oraindik ez du piztu, Oin ostu indu honek olioa, eta gero, zu ertainero basuan jarriko dut, eta ingo duguna jakiteko inda dagoen, 8 minutura atera, eta saiatu gure aragi atalak nola askatzen dien. Aragi atalak, baina pixka kostatzea, ez du, errez askatzen badia, agian gehi egin daude. Kontua da, hori esan da. Etorriko gara, patata hauek konfitatu dauzkagunean, Honi, piperra eta ja ondo egin da dauzkagunean, eta piper morroa erreta dagoenean. Piper morroa gehitu, tomate saltza gehitu, eta piperra da listo. Eta makaiabarekin pilpila egiten etorriko gara. Hala ere, gero, nire trukoa egiteko lapiko zabalagoa, agian hau beharko dut. Baina, bueno, hori ikusiko zuen nola egiten den. Eta, Lander, adi, bat horrela Trukotxoa. Hemen gara bueltan, dagoeneko patata konfitatuta, piperrak ere inditu dana da, atera, gero aluminio paperean, batzuk egite dute olako plastikozko putza batean sartu, izerdia bota behar du, eta gero hobeto askatzeko. Eta Zala errixago kentzeko. hori da. Eta piperrak eta hemen, eta kipula ondo erreusita dudanean, bota hemen barrura. Tomate saltza pixka bat, irekin aldi bat, eta piperra da, listo. Makai hau ere, hemen ikusten duzuen, nola bota digun bere gelatina guztia, 6 minutu utzi diot, eta gero ingo duana da, saiatu imarrez, handi eta arrizgatu imarrez. Zuzenean, ez da? Zuzenean, eta gainera, era tradizionale, hau da, hemen dauka, Hori trukotxo on bada. Hemen daukat, gure irestontzia, baina Gaurkoan saiatuko gabe. naiz. Bai, atarako dut makai haua ona, kasuela gotza dago, eta gero hemen dijungo naiz olioa botatzen. Arraiz alda pixka bat daukat, horrek ere lagunduko du, likido bat behar dugu. Ez dakiz zehatoko. Agian, gomendio, gure gaurko aktore jaunari eskatu beharko du, ze berak zukalde badakiz zerbait ere, ez? Gero horre ongara ikertzen? Arrazoi duzu, zigor, ni ikertzen egon naiz, eta berak badu film bat, non sukalde kontuak izena duna, hemen Donostian grabatu zena, eta beak, sukaldaritzako eskola batian, lanian edo ikasten aritutako pelikula bat da, 2009an sortuta. Beraz, berak gaztetxo bat. Ez dakit, lanera joango zan bertara grabatzera, baina seguru ikasizula, eta truko asko jakingo ditxula. Bueno, ez dakit, Hemendik, eta gero guri jarri digu lanean. Hori da. Baina, eskatu behar diguna da, berak iteko, guri pilpiltxo bat, erolako zerbait. Seguro ikasiko zuela. Bueno, orduan, esan dakoa. Venga. Hau jarriko dut hemen, irekin aldi bat ematen, eta hor pixka tomateakin eta dana zapore guztia batzen. Orduan, hartuko du pitxadera bat, hemen garrantzitsua da, gaineko gelatina hau eta ikuste duzu, Nola, atal hauek askatu egiten dira, eta hau perfecto. Orduan, ni berez behar ditu dena da, atal hauek gero ensalada bat egiteko. Baina, pilpil bat egiteko, era tradizionalean, edo, ez da tradizionala ditu galdiogun, ze berez tradizionala izango zen, hemen utzi pixkatu estutzen, eta gero poliki jun bat zen. Gainera, badaudela tresna batzuk non kozinatzen ari zaren bitartean, mugimenduen egiten diren, eta zuko ikutu behar, moitu bakarrik egiten da. Nahi eta nahi ez, likido pixka behar du, ura erabili aldugu, ero horrelako arraizalda bat, hori hobeto izango zen. Eta oin, hemen, hartu eta ikusten duzu, dauka gelatina, dauka olioa, dauka ura. Bueno, mugitzen hasiko gara, eta hemen niri berdin zait hau dena, esaten da moduan nire semia, deskuajaritzen gatzen bazait. Da, hitz, horako sartu beharko dute. Ez dakit, deskuajaritzen eskatuko dugu. Bueno, hemen, jungo gara botatzen, pixkanaka, eta gure saltza, loitzen jungo gara. Oin, hemen ikusten duzu, geruza ezberdina dute, gainekoa da olioa, eta olio gehiagi botatzen badio, egiten dana, moztu. Gutxi botatzen badio, ez da loitzen. Ikusten duzu oso fina dagoela, olio pixka bat gehiago bota behar diogu. Eta hemen jungo nahiz ni, pixkanaka, eta mugitzen. Garrantzitsua da, 17 buelta alde batera, 3 bestera. 17 batera, Bueno, garrantzitsuna kasu honetan edo oso garrantzitsua dana hemen da olioa. Eta badakizue olioa, olio ezberdina asko daudela. Oberena edo kalitate handien duen olioa da olio virgina extra. Hori da, zumo bat izango balitz bezala da. Oliba ondo zukatu hori da. Eta azidotasun maila 100
0,8 azpitikan duena. Ah, Ondoren kategorian aurkituko genuke oliba olio virgina, extra gabe. Eta kasu honetan azidotasun maila 100 arte iritsi daiteke. Vale? Honek azidotasunak esan nahi du organoleptikoki zemuzko kalitatea duen, hau da, ez daukala bat ere gauza txarrik edo, eta azidotasun maila honek esan nahi duna da organoleptikoki kalidade handikoa dela. Vale? Ja, urrengo kategoriara pasatzen garenean, eta dagoena da oliba olio lehorra deitzen dana, hau da, findutako olioa eta oliba olio virginarekin nahasten dena. Kalidadea pixka bat jetxi egiten da, baina oliba oliotaz hitz egiten ari garenean nik beti esaten dut, kalidadea ona da. Eta gero ja dago azkenekoa, dala laugarren kategorikoa, kasu honetan oliba patxaren olioa deitzen dena, eta honetan olioak ehotzean sortzen den hondakin hori eta olio virgina nahastuta lortzen den olioa da. Eta hau da ja laugarren kategoria da baxuena. Orduan, olio bakoitza normalean gauza baterako edo besterako erabiltzen da. Hoberenak entxaladan eta horrela erabiltzeko, kasu honetan guk zein erabildu dugu. Olio virgina extra, ez da? Baina, Armentz, badakizu zer dan la leche eta jende asko bestuna jakingo? Zer? Oliba olio bat izatea extra virgina, ero izatea virgina bakizu nok ematen dion? Da, tipo bat, katak iten dituena, berak juten da. Zuk iten duzu olioa, berak probatzen du, eta esaten du, hau da extra. Eta beste esatu, hau ez da extra. Osa, dau bere esku. Bale, baina egia da, portzentaje hori ez da... Bai, osa, nahi dut esan, ja behin indakoan, izan, lehenengo sukukoa da, extra izatea, ero ez izatea, da, tipo bat, tipo bat juten da, katak egiten juten dana, denominaziokoa bera juten da, probatzen du, eta berak esaten du zurea den extra, ero ez den extra. Eta extra badakizu dela krun gehiago, Hori da. Orduan, kosinatzeko dena bikaina dira, baina ensalada on bati edo gordinik jateko extra virgina hartzea gomendatzen dizuegu guk. Hori da. Bueno, hemen Armentz olio kontuekin ari izan bitartean, horrek pilpila pixkanaka biko. Eskupekoak eta hartuko dituzte. Horrek eskupekoak eta hartuko dituzte. Ez lukete hartu beharko. Baina hartuko dituzte. Ez lukete hartu beharko. Bueno, ligatu digu, ez da moztu. Hau uste madugu denbora batera moztuko bazan, banatu ingo ziren bi aldeak. Hemen, olio gehiago botatzen baino, loditzen jungo da. Piperra da inda daukau. Oso ondo. Orduan, utzi guzu hau dana jasotzen piperra pixkat epeldu inbarra, zensala epela da, baina ez beroa. Orduan, jasoko du pixkat eta erotorriko gara, muntaketa ikusten da, nola bukatzen da nerezeta. Atako iskotemen aragia talak eta zeitxoan gatu. Bueno, platina jartzeko prest gaude, bi aukera dauzkazue. Naiz, holako molderik ez baukazue, montatu alduzue lehenago eta oskailuan euki holako jogurren ontzietan, eta hemen izango zen alderantziz, behian makaiagoa, piperra da eta ero patata. Buelta ematen diogunean, makaiagoa goian geratzen da, piperra erdian da patata oinarrian. Jatetxe profesional baten moduan. Horrek, gaina utzial dituzue egin da, lehenagotik eta perfecto eratzen di, Bueno, patata oinarrian esan dakoa, utziko hemen noin pixka tetrisean jolastu berra, oinarri guztia, batzen diogun, gatz pixka botako diogu. Nien naizela oso entxalada zalea, baina egia da entxalada hau, Bueno... Nik ez da ditu, ni entxalada... Hone, ez esango. Armentz, hau bigarren moduan ere jana. Bai. Ez bakarrik eta lehenengo bigarren, bai. Gatz pixka bat, zan dakoa, orain, piperra da, epela daukagula, jarriko hemen oinarrian, bigarren geruza, hemen pisto batekin alduzue baita nahi izan ezkero, eta horri izango zen, pixkat, bakaiagoa klurranero erara, pistoarekin, klurranero erara gogoratuko liguke, eta gero atala, ikusi ikusen ze politiak atzea zeskun. Zer errexateatzen dien, ondo kozinatuta honezkeo. Eta berreta beratzi gradutan ninda. Hori da puta, esatu zen berreta beratzi gradutan. Gatzen oso pro, nik enekien, ikasi nuen Sergi hori esker. Eta hemen, jarri beldur gabe, azkenean makaia benzala da, eta juten zatoki batzuta, eta jaten dizutolako geruza txiki bat. Ez. Men garrantzitsuna eta protagonista bakalikoa. Hori da. Eta orain,
ikutua, erospine, ikutu bat, hau nahi izan ezkero, ero ez, Nik zerbait ensalada izateko ospina izan behar. Orduan, ensalada danez, ospina. Boilurra botatzen baduzu hemen, egunen erabilen duen boilurra. Hobeto. Horrek ere, beste ikutu, zoragarri bat emango dio. Orduan, bitu ingo dana, gero kendu da, Gainea, horrela, pixka bat. Hau. Kendu. Hau Instagramerako eta horrela, dena erortzen. Bikaina. Lizuna, baina, lagunok, hau, Lander, ez da, bakaia pilpilera era batera bada, baina, guk... Ez aldator, Lander. Usaindu eta ja hemen... Guazen dastatzera. Hemen, gure, ensalada, makaia ensalada de pela. Atera sardeskak. Guk bere partez dastatuko dugu. Bai, mesedez. Sondo. A ver, eman. Aurrera. Eta hemen, pixkat, saiatu dana hartzen. Patata, piperra da. Nik hor poli jartzen eta motila dana puskatu. Ezin zen duen hartu esatitxua puskatu gabe. Entxalada da bai. Kombinazioa. Lechuga ensalada salia esazu. Hau eto ez. Hau. Lechuga oso zalea ez. Unen zalea bai. Eta hurrengo plateran zalea ere ikusiko duzu ze egingo dugu bakailu bat pilpilean, baino ikutu beltz eta berezi batekin. Guazen dastatzea. Guazen. Dira, nik bakaioa pilpilean egiteko era oso errez eta garbi batean egingo dut. Alegia, zer egin dut? Nik hemen ja kozinatuta dauket, baina indetena da olioa bota platerari, Plateran bertan, olioaren gainean nire bakaioa jarri, baratxuriak, eta papel filmarekin estali eta mikroondasen sartu. 4 minutu. Hori da. Moderno entzako. Moderno, erreza, ez zikintzeko, beste aukera bat egiteko, eta hori da hemen daukadana. Ordun, horretarako ere, zuk egindako patatak aprobetxatu egingo ditut, zuk egindako pilpila bazpare hortxe dago. Publikoaren komodina esaten dana, bai? Eta, orain hasiko naiz ni neuria egiten. Horretarako ingo detena da, lehenango, bakailu atalak atera. Hor, eta hau benetan, ni mikrobilabean egin izan dut makaiaua, eta inoiz motz geratzen zarela eta horretarako 4 minutu indar topean jarrita, zabalaren lodiaren arabera gehiago ero gutxio jarri alduzue, baina Eta gero, ez hori bakarrik, pilpilai, eta gero txipiro itinda bota behar dio garrintzek. Gazte hauek, obelisek esaten zuen moduan, erromatarra hauek ez daude burutik ondo, Holako bihurrikeriak sukaldean inin barrian bizan. Hori da, eta platerean egin beharrean nik ingo detena da, zartagitxo hau hartu dut, errexago egiteko. Vale. Ja platera, nuke beharko. Eta hemen daukana da, ura, gehien bat ikusten du, gero pinporta horiek eta hor daude, gelatina bota duena, eta zemakaio bera kurpila botaten da. Hori da, eta ingo detena, adibidez, pixka bat gehiago bota, arrain salda pixka bat botako diot. Hori da. Eta bain, pixkanaka, jungo naiz, nire, olioa botatzen. Eta lantzen, pilpila lortu arte. Oso, Ni bien bitartean lehen gatz kontua bakaiaua gatzetan ontzen da, eta hori, badago gatz bat oso garestia dela, asin tibuk gatza da. Hau, Filipinetako olako bowl uartean egiten da, eta hau bakizu nola egiten duten, hartzen dituzte. Koko oskolak, pila da behar dituzte. Koko oskolak erditik jandute barrukoa, koko oskolak utza daude. Koko oskoloiek beratzen izten dituzte zaizen denboran itxasoko uretan. Itxasoko ur hori zurgate egiten da. Hartzen dituzte gero koko oskoloiek eta jartzen dituzte zu gainean eta erre egiten dituzte koko lehortu eta erre egiten dituzte. Hortik ateratzen den erretako koko horiek hartzen dituzte, errautz horiek hartzen dituzte, eta holako irestontzi berezi batean jartzen dituzte, eta itxasoko ura botatzen diote gainean, errautzari. Azpian filtratu egiten da,
eta ateratzen den ur hori, Bai. ur horrek gero hartu eta jartzen dituzte olako lapikotxo berezi batzuetan sua azpian eta irakiten hasten da eta lurrundu iten da ura eta gatza geratzen da. Ikusita Eta gatz horre irudi dauka, batzuk, bai. gatzak horre dauka zaporea, kokoarena, ketu puntu batei dauka, eta bueno, gara, tradizio handia daukan gatz egiteko modu bat, galtzeko zorian dagoela, eta hor pixkata idea, UNESCO-tik eta hori berreskuratu nahian, hor zerrendan, beraien zerrendetan da daukate sartuta, eta nimen kontatzen da, Kontatzen eta ni bitartian hemen pilpila egiten, gaur ere porra galdu, eta apostuak hemen txorien egiten jugolako Kamera apostuak. grabatzen egon da, ez da? Ez da egon tramparik hemen? Ez da tramparik Alkohol bidoia ez dio bota? Ez, errez. Katxiz da, letxe. Ba, ia, Onda, kontatzen ari zinen, gatz honetan, ez? Ba, itxuraz behintzat, dinosaurio baten arrautza Bai, horre dira, dirudi, ez da? katilutxua dira, olako bustinezko katilutxu batzuk, gero apurtu egiten da, gogortu barruan gatza, katilu horiek apurtu egiten dute dira, eta gero gatza barruan gogortuta geratzen dela, atera, birrindu egiten dute, eta hori erabiltzen dute gatz moduan, eta, bueno, ba, ez dakit, baukala bere historia. Bere historia eta oso berezia gainera, bai. Bida, nik ja hemen prest daukatenen nire pilpila, ja bera, nik ingo diotena da, bota, orain, gure, ba, txipiroiko tinta, koloria emateko, bale? Bai. Eta, txipiroi tintak bakarrik koloria ez du ematen. Zaporia ere ematen dio. Bai, ematen du, baitu, goratzen zate hemen ingen dituen bolatxoak txibi o txoko bolak ingen ditueneak, bai. hemen tinta bota genion, eta hori. Etxera eraman dituen gero txoko batzuk, etxean egin nuen, tintarik geneukan, eta errezeta berdin-berdina egin nuen. Eta zaporea esan berdina. Esan berdina, eta etxean umeak ondo jantzik justen, batzuk sobera geratu zian, eta egia da gero urrengo honean erosi nuela tinta, eta etxean inuela tintarekin, eta zaporea aldatu egiten da, eta ematen dio, Ematen dio, zaporea, kolorea, eta kasu honetan ia trampantojo moduan geratuko zaigu. Txipi tinta ematen du. Ba, ematen du, baino ez, pilpila da. Eta zaporea ba, pilpilarena dugu. Ezberdintasuna ba hori da, honek olio gehiago dauka, ez da, pilpilak normalen olio zaporea izango du, eta bai eta txipiroi tinta honek emango dion zaporia, ba, gehiena izango du ba, pilpil honen zaporia. Ze puntazo. Eta baina, bueno, barruan sartu eta ero zerbitzatuko zu, dena beltza. Hori da, dena beltza. Ona. Vale. Bueno, ba, beltza kontuak hitz egiten egiola, ni umore beltza. Gustatzen lehizu umore beltza? Ba, leno gehiago gustatzen zaiten, baina geraz eta, bai, leno bai, oain ja geisten ari nahi, ja, ez dakit. Salia da hemen, nola da, lantaldekua kamiseta beltza daukana? Bai, hori oso salia da, zaila da. Bada holan, txak noizian behin holan sarte ditu, eta azkenean umore beltzak, bueno, ba, badauka, erabiltzen dira gauzatzu pixka direla, esan dezagun, ba, ez du esaten tabu ero holan, baina hoiekin humore egitea. Eta egia da, bueno, humore egiteko garrantzitsua nik onartzen du zirikatzalea naizela, baina niri gustatzen zain niri zirikatzea eta onartu egin behar da. Osea, norbait zirikatzailea danean, gero jakin egin behar du bera ere zirikatu izaten. Hori, ze jende asko dago, bestekin igual sartzen dana, baina gero, zurekin sartzen danen, orduan aserretu iten dira. Eta egia da, humore beltzakin, ba, gaur egun, ostra, nik nire gauza, leku batzuetan, toki batzuetan ere ikusten duzu, kendu izan, lehen humore beltz gehiago ikusten zen, gaur egun alde hortatik pixkat, bueno, mostu egin da, eta, bueno, egia da, humoreak batzuei min egin behar dira. Bueno, egiten du, min. A ber, humorea balima, netzako garrantzitsua da, nola esaten dezun, o zer pentsatzen dezun, ez da? Humore aldetikan esate balima dezu, nik uste hori, gaina errespetu aldea da, osea, humoria egitea ez da, nik usten dut, segun nola esaten dezun, baina hori... Nik armintze zauri bat egiten badu, pika zirikatuko diot, gatz pixka botako diot, zaurian, limoi ospin pixka botako bat, dizut, baina beti humore ikutuarekin eta hori da. Bueno, ikusten dezu hau nola di joan, ez da? Hau ja prest daukat eta orain, egin barretena da, hori da, platertxo txuri bat aterako dugu. Bale? Koiaratxo bat igual aterako dugu. Eta patatan zer doa, zer ningo duzu patatarekin? Jarriko dut. Oe moduan, erola, oaldamen baten. Improvisatuko dugu momentuan eta ingo detena da, igual, bai, oe moduan jarriko dut. Bale? Bale? Gaur dana geruzak adoa txori denen. Iru geruza, bib geruza, egin alditzu hemen ere iru, behan patata gero makaiagoa iru gainean. Gainean berriro patata,
Baina, bueno, ikusi zuen mikroin labean ere eitea badago. Eta hor, lehen Armentzeri komentatu diot, ez? Leioako Ostalaritza Eskola bere garaian duela urte asko, atera zuen liburu bat, errezeta liburu bat, itxuentzako zela, eta zen dena errezeta guztia ziren mikroin labean egindakoak. Bai. Eta alde hortatikan, hortarako ondo etortzena mikroin labea, horako gauzatarako. Nik egia da, ez daukat ohiturei kosinatzeko mikroin labean, bakarrik berotu ite ditu gauzak, eta gauzak esaten duanean kafesnea da, orokorrian, baina kosinatu ere egin daiteke. Hemen jarriko detena da bat, eta bigarrena, gero ingo dut, beste platertxo bat, taldekideentzat. Vale. Zuen ikusten dezuze kolore beltza pilpilak hartu digunak. Begitati sartzen dago Armentz. Bai, ezta? Bai. Eta gogoratu, makaiagoa pilpil erara egin du gaur. Ez, makaiagoa pilpil erara, baina tintaren ikutu. Seguru gustatuko zaiola, ezta? Seguru, baietz. Men errealeko kamisetarekin, hori igual hainbeste ez zaio gustatu baino kasualitatea izan da, kasualitatea. Eta hementxe nire gaurko platera. Bueno, Lander, gu gara euskal talde, aurreareko da. Ez horrek izango. Bueno, a ver, puntua, ondo. Askatu egiten da. Patatak ere. Tinda zer daukaz, ikin duten dara. Eta hortzak ena erakusten, Horrekin oso txiste tipiko baina oso hona, oso benetan. Egia da, pilpila erara jatiako da, baino, modu ezberdin Eta batean. ematen dio, txipiroian tindak, Txipiroik zaporia. tikutak ematen dio zaporia, Oso ona. baina mikroinean kozinatzeko era ezberdin bat, oso erresa, oso garbia, eta gu hementxe gaude, zuekan, Eta astelenean, denok hemen. gozo pilo bat. Agur! Agur.